Beste herri batzutan ikusi dugun moduan, Arrasaten be Elizate ezberdinetako lehen bataio liburuak garai ezberdinetakoak dira. Arrasateko bertakoa hirigunekoa esaterako 1535koa da. Udalakoa, hemengoa, 1627koa. Eta bertan erregistrotako abizenetako bat deigarrixa. Einxaku izan be, behin gehiagotan esan dugun moduan, Euskal abizen gehixenen jatorrixa, baserrizetatik edo toki izenetatik dator. Bertan erregistrotako lehenengotako abizenetako bat gaztelerazkoa da, Merkado, hain zuzen be. Merkadotarrak gaur gure saioan edo gure tartean izpide izango ditugunak, eta horrein inguruan berbaiteko, Anabel Ugalderengana joango gara. Anabel Ugalde, kaixo? Egunon. Egunon. Gaur bementxe gauz, Arrasateko historia kontuen inguruan berbaitiko. Udalatik gatoz izan be, hango bataio liburuetan agertzen den lehenengo abizenetako bat, Merkado da. Baina, udalan ez aurretik, desente aurretik, Arrasaten be, herrigunean behintzat, hirigunean behintzat, zen, ez da, Merkadotarren erreferentzia. Bai. Lehenengo erreferentzia, zarrena 1415 da, Merkado batena. Merkado edo Merkader, bietan agertzen dira. Bi formatan. Bai, bi formatan. Bata zein bestia. Maria Merkader, Maria Merkado, agertzen dira zarri. Eta 1415 da zarrena. Eta gero, takien, badatoz. Hori da, ez da, ugaltzen doia Merkadotarrak. Dana dela, beti esaten da, ez da, Euskal abizenak baserrizetatik datozela, baserrizenetatik, toponimiatik. Merkado ez da euskarazko hitz bat, ez da euskal toponimiako parte. Nondik, Arrasatera nondik heldu zian pentsabaldugu edo jakin aldugu edo... Merkader, parekotzat. Jo ezkero, badirudi gaztelatik datoz. Gaztelatik datoz. Badirudi. Ez da konfirmauta edo ez da bai estatuta... 1415ko hori euskalo. Baina ja Mondragotarra da eta jabetza duna, propietario. Osa, que ja denporatxo bat, ez zan 1415an heldu, ez da? Segurutik, lehenautik. Eta Merkadertarrak Mondragotarra ziren, Arrasatearra ziren. Hori da, ja herrikotzat. Herrikotzat ziren. Pentsau inungo zienik. Hain herrikotzat, oin zapaltzen gabitzen plaza hau be, euren diruak egin dagoela. Hori da. Okendo, merkado batzuk, Potosira joan ziren, aberaztu ziren, eta aberaztasunaren zati bat, herrira etorri zen, eta plaza hau egin zen. Potosira joan ziren horrein inguruan ingo dugu berba, baina hemendik oso gertu Iturriotz kalian dauen eraikin batera joango gara. Eraikin horrepe badakolako, zer ikusia Merkadotarrekin. Goazen arrutza. Goazen ba. Anabel, heldu gara, aipatu dugun etxe edo eraikin horretara, hementxe ikusten dugu Indianokua etxeako izena, dako edo eukan behintzat? Dauko. Nio zarren batzuk eta esate utzi, baina, zarrape, geu bihurtu bare zar, eta apenas esaten da. Dana dela, etxe ikusten dugu nolabait barriztuta dauela, baina badauz, garai hartara eruaten gaituzten bi erreferentzia behintzat, horko bi eskutu honik, ez da? Zeintzunak dira eta zela lotzen dira Merkadotarrekin? Bata da Merkado Okendo, eskerreku da Merkado Okendo, eta eskumaku da Zabala Guraia. Eta Merkado Okendo, bestiek dira aman abizenak, Merkado Okendo di lotura daukienak Lasie Pagaboenakin eta Potosin eta aberaztu zienakin. Hori da, Potosi aipatu duzu izan be, Indianoko etxea, Indianoak badakigu zeintzuk dian, Atlantikoa gurutzatu, Amerikara joan, eta hango diruakin gero ona etorri zianak. Potosira, zetara joan zian, ze lortu ebenean, ze garrantzi euki ebenean? Etxigin lotuta, puntetxo bat. Badakigu Merkadotar batzuk bizi izan ziela musako lan. Bidekurtze, hori be desagertuta dauen basarri bada, hor bizi izan ziren, baina gero euren egoitzatzat 16. 17. mendien joten daue hau etxea, joten daue euren etxetzat. Hori da, apuntetxo hori inja, musakolari erreferentzia hori inja. Noiz joaten dira Ameriketara, noiz hasten dira aberazten? Lehenengo familia honetako lehena, Ameriketan dokumentauta dauena da Juan de Okendo. Juan de Okendo, Guraia.
Oraindik merkadotarrik ez dago. Joan de okendo guraia, Ameriketara fanzan, 1588 zen, Hidalgiaren froga inauen, Hidalgo izan arutza bateko. Hori ezin zan edozein joan. Edozein ezin zan joan. Bueno, gero benetan joaten ziren, baina... Hasiera baten behintzat. Bai, gero joaten ziren, baina honek inauen bere Provantza hori, eta Potosira joan zan, eta Mondragoetik jente asko joan zan arutze, jente asko. Zeatik, hemen meategizetako kultura handi zegoen. Burdinari ezkera, Burdinaren inguruko, bai, badibidez, merkado bat agerketan da barkin baten jabe dala. Honi dano sartute eusen burdina eta burdinoletako negozioetan. Eta ja, 16. mendealdera eta, bueno, badirudi hemengo produzinu apurtxoa jisten edo azikeuela, eta honik ikusi hauen, paradizu ezala eurandako, euren ofiziorako, euren jakitxu gizarako, Potosi aldera bati. Hortik dator baita, ez da? Potosikin dauen esamolde hori, ez da? Erderazko Potosi bat, baino gixo balixo. Hori da. Han agertu zen El Cerro Rico edo esate utziena, meategi, munduko ongizien eitzen da, kalidadea ondikue, eta honi danok handabitz. Inbertiru eta, enpresak izan bihurtu ziren. Hori da, merkadotarra lehenengoan eus joaten da? Hori badakigun? Horren loba bat panzan, gizon hau joan okendo, aberaztu zan, eskondu zan, hiriko karguek eukizituen, eliteko bihurtu zan. Eta ez hauen seme alabarik euki. Zeini txiko ba. Eta hilobetako bati. Bai. Eta, arreba bat eskondu zen merkado batekin. Bi arreba eskondu ziren merkado banakin. Eta horti dator merkado egotie etxe honetan. Hori da, okendo merkado. Hori da. Referentzia hori edukitzia, ez da? Eta gozo kuriosu da, bitxizabarra da, okendo zan, Potosiko gizona handi bazan okendo. Eta honek naiz eta bataio agirizetan eta euki, merkado okendo zirela, merkado okendu hauen lehengotik, eta pasau ziren okendo izetera. Zuzenian harreman eukiteko elitiak inazta. Ez pentsateko edozen joaten zala. Eta gero uren arteko eskontzak daz, eta horti dator. Merkado okendo bihurtu ziren, baina merkado galdu hauen eta okendo. Baina gero, etxi hau barrizta hauenien, merkado ipini hauen. Hori berreskuratu. Hori da, armarrizien hor dau. Politie dabe, jakitien, merkado Zuazola, Oñatiko Unibertsitatean sortzailea, Rodrigo Mercado Zuazola, obispo horren aikebe Mondragoetarra zala. Hortik loturia, ez da? Hori, familia bateku zen. Eta hori ikusten da, eskutuan, beran, ze Oñatiko Unibertsitatea ezautzen dauenak, euski pila bat ikusiko ditu bertan, eta hemengo eskutuan be ikusten da hori, ez da? Hortxe da, bi euskixok, merkadotarren bi euskixok. Anabel ikusten dugu, merkadotarrek badako jauren historia, eukidago jauren euren garrantzia, arrasateko historia horren parte, ikusi dugu, plazia, eurei eskerre egin jala adibidez. Anabel Ugalde, eskerrik asko, beste behin historian pasartetxoneik geure ganatziarren. Zeu eskerrak.